azaren 15 guaztena, oso eguraldi epela, garai honetarako, 21 gradu edo igual gehitxo hau, eta gaur be, bi eguneko tartetxuen ostien, barriro zera, orkatzen bisita izan dugu. Bueno, baten bat itxi dure, bueno, baina eta horre zarti badago beste bat, baina janda asko, topo daz. Hemen guztia ondoan, hau janda, hau itxi dure, ez da, zan guztoko izango edo. Bueno, hau bentzet, bertan itxi dure. Baina gaurko ez da, atzoko edo izango dauz, Hemen ikusten da ondo, zan dauen janda. Bueno, pilo dauz janda, ez da zerak utziko. Baina, bueno, baten bat bentzet geratu da. Alde hona izango da, probet esporak zabalduko dizela. Pentsetatu nik. Tardi baten bat geratzen da. Horri, txikitxue baina politxe. Ze kurioso eta politxe hori. Hemen, zera, gaztainen zera azalen artien eta pare bat dauz, behar bada bilurregatik, zera, eza mine sartzeko, edo ondo mimiztria izango ba. Tartien emoten dorelako zera kirikinoak dizela. Ja, oso politxe, oso politxe, garra. Bueno, eta inguru honetan aurtengo lehenengoa. Ondo. Leku barrizetan eta ezberdinetan, oso ondo. Txikitxoe begire, zan baitxo, txikitxoe etortxe, ja ondoan, da, taka. Garrak. Ez dakit orkatza behan ditu iten izan edo, azken hainbeste janda egizu zen, baina ikusten da. Hemen janda dauen lekuaren onduan, hau beste batzuk janbarik, honek, zezu handizek, baina baita, hemen, nahiko derra, ikusten dan, euskizeaz. Hemen ikusten da ondo. Ondoan janda, hortxe bai, eta hau geratu da. Bueno, hortxe geratu da. Eta sarriten gazatzen da moduen, lehenengo pasaden ikusi ez, eta bigarrenean. Beti zin dain, baina, bueno, hau be janda dago, baina, bara janda. Ondo janda dago. Zabaltzeko. Bueno, inguru honetan, agertzen dizan, unirokoak. Hemen geratuko diez, nahiko batu dodaz eta. Bueno, eta hona hemen garkoak, gitxitxo, baina izan orkatzak ibigit jaten. Ia horrengo gunetan,